Zer da maitasuna? Hartzen ditugun erabakiak baldintzatzen ditu? Badu eraginik gure gizartearen antolaketan? Ez da oso urrun jo beharrik galdera hoien erantzuren bila aritu den pentsalari bat aurkitzeko. Mariluz Esteban, idazle eta antropologoak, feminismotik edaten duen ikuspegi garaikidearekin begiratu dio besteak beste maitasunari. Genero rolek gure gizartean duten funtzioa arakatu duen pentsalari erreferentziazkoa da. 1959an jaio zen Mariluz Esteban Burgoseko Pedrosa de Valdeporres herrian. Frankismoaren kode moralaren arabera izan zen hezia. Adimenaren garapena lehenetsi eta gorputza bigarren planoan usten zuen testuinguru familiarrean. Haurra zela Euskal Herrira etorri zen bizitzera. Euskal Herriko Unibertsitatean egin zituen medikuntza ikasketak. Eta garai hartan gerturatu zen feminismora lehen aldiz Basauriko talde feministaren bitartez. Basaurin bertan 12 urtez egin zuen lan familia plangintzako mediku gisa 1984 hasita. Bere medikulanean zein ibilbide militantean bizitakoak ikerketara eraman zituen gero. Medikuntzan eta osasun arloan emakumeen beharrak identifikatu zituen, eta ikertu zuen osasungintza hoien arabera antolatzeak zenbateko garrantzia duen. 1983an defendatu zuen tesia Bartzelonako Unibertsitatean. Teresa del Valle izan zuen tesi zuzendari, eta lan horrekin hasi zen osasun antropologia esaten zaion eremuan murgiltzen. Geroztik, antropologiaren ikerkuntzari eta irakaskuntzari eskaini dio bere lana. Gaur egun EHUko Unibertsitatean egiten du lan. Bertan, aurkitu zuen antropologia feministan sakontzeko lantaldea eta giro aproposa. Ikerlerro hoietan sakontzen duen AFIT taldeko koordinatzailea da. Ez irakaskuntzara eta ikerketara bakarrik, literaturara ere eraman du bere begirada. Poesiara hain zuzen. 3 poema liburu argitaratu ditu. Amaren heriotzak libreago egin ninduen. Andre Zaharren manifestua eta Haragizko erreformak. Bere ibilbide oparoan jorratu dituen ideia edo hildo nagusietako batzuk dira ondoko hauek. 1. Generoa gizarte antolaketaren printzipio gisa. Mariluz Estebanen arabera, generoa gizarte antolamendurako baliatzen den printzipioa da. Aurrez beste antropologo feminista batzuek egin duten bidean sakonduz, genero sistemaren kontzeptua baliatzen du genero desberdinkerian oinarritutako antolakuntzari erreparatzeko. Ikuspegi horren arabera, genero sisteman pertsonak generizatu egiten dira. Zer esan nahi du horrek? Gizonak eta emakumeak sozialki eraiki egiten direla, rol eta portaera batzuk transmititzen zaizkiela, eta eraikuntza horretatik hierarkizazio bat ematen dela hainbat alorretan antzematen dena. Bikote harremanetan, hautatzen ditugun lanetan edo familiak osatzeko moduetan besteak beste. Horren bestez, pertsona bakoitzari ematen zaion generoa eta horren arabera garatzen den sozializazioa erabakigarriak dira gero, gizartean leku bat edo beste bereganatzeko. Hala ere, gizonen edo emakumeen artean ere, beste hainbat faktorek eragiten dute, gizarte mailak, jatorri etnikoak, adinak edo sexu orientazioak besteak beste. Horregatik, desberdinkeriak aztertzeko, testuinguru osoari erreparatzea ezinbestekotzat jotzen du Estebanek. Generizazio prozesu hori nerabezaroan ematen da nagusiki, baina bizitza osoan zehar gertatzen da. Nola? Ezarritako generoaren arabera, jokabide batzuk sarituz eta beste batzuk zigortuz. Horren bestez, generoa zerbait dinamikoa da, eraiki egiten dena. Ikuspegi horrek apurtu egiten du gizonen eta emakumeen ideia dikotomikoarekin. Atea irikitzen dio genero araboiek zalantzan jartzeari, eta mai gainean jartzen du harremanak askatasunez izateko eta norberaren identitatea askatasunez eraikitzeko aukera. 2. Maitasuna. Estebanek maitasunaren inguruan egindako teorizazioa bada bere ekarpen funtsezko bat. Gai horren inguruan, luze jardun da Crítica del pensamiento amoroso, temas contemporáneos, eta maitasuna erdigunetik kanpo, maitasun ideologia arrosteko dekalogoa lanetan. Autorearen arabera, mendebaldeko gizarteetan oso hedatua dago maitasuna sentimendurik puruena eta gorenena dela.
Mainstream kulturak iruditegi hori elikatzen du sortzen dituen ekoizpenen bidez, filmak, abestiak, telesaiak. Izan ere, gure sistema ekonomiko-politikoan maitasuna erdigunean dago, eta gizakiak sailkatzeko eta hierarkizatzeko bitartekoa da. Azken finean, bikotea izatea saritzen duen gizartea da gurea, bi lagunentzako oheak hoteletan, bi lagunentzako mailak jatetxeetan, opor baimenak eskontzeagatik eta abar. Antropologoarentzat maitasuna bada gizakiok dugun berezko gaitasun bat, baina harremanak egiteko modua lekuan lekuko testuinguru sozialak, kulturalak eta geografikoak baldintzatzen du. Azterketa horren konplexotasuna eta ertz guztiak jasotzeko, Estebanek maitasun pentsamendua terminoa proposatzen du. Zein ondorio ditu maitasun pentsamendurrek gure gizartean? Asko izan ditzake. Pertsona zer den modu zehatz batez ulertzeko aukera ematen du. Maitasuna pertsonaren definizioaren erdigunean kokatu eta bikote harremanik ez duen pertsona gabezian irudikatu. Identitateen sorreran eragin zuzena izango luke. Emakumeen identitatea edo emakume izatea maitasunaren inguruan garatzen da, harremanei lehentasun osoa emanez. Identitate hori gorputz lan zehatz eta iraunkor baten bidez eratuko litzateke. Norbere identitatea eta besteei eta munduari begiratzeko eta hurbiltzeko erak moldekatuko balirateke maitasunaren inguruan. Afektuak egituratzeko eta ordenatzeko bidea genuke bikoteak lehenetsiz, adibidez, lagunen aurretik. Maitasun ideologia horrek lanaren banaketa sexualari bide ematen dio. Ondorioz, emakumeek maitasunagatik lan egin behar dute beste enkargu eginez, eta horrek mendeko bihurtzen ditu. Lege, arau eta erakundeetan ere eragiten du, hezkuntza edo osasun arloan adibidez. Mariluz Esteban ez da ordea maitasun pentsamenduaren ondorioak aztertzera mugatzen. Azterketa lana hori osatzen duten arauak eta sinboloak zalantzan jartzeko bide gisa proposatzen du. Eta horretan, belaunaldi gazteei begiratuta itxaropentsua agertzen da. Haren ustez, gazteek badute maitasunaren eredu hegemonikotik aldentzeko, eta maitasun pentsamenduaren diskurtso kritikoak egiteko gaitasuna. 3. Antropologia feminista eta metodo etnografikoa. Mariluz Estebanek antropologia praktikatzeko modu feminista bat garatu du, metodologiari ere ekarpena eginez. Mariluz Esteban aitzindaria da alor horretan, gorputz ibilbideak esaten zaion metodo etnografikoa antropologia feministara eraman baitzuen. Estebanek dio gorputz bat baino ez garela, eta gorputza funtsezko elementua izan dela feministok gure burua pentsatzeko eta mundua pentsatzeko. Gorputzak azken finean erresilientzia eta erresistentzia guneak dira. Horren bestez, gorputzak eta gizabanako subjektiboak kontuan hartuz, begiratzen dio antropologiari eta ikerketari Estebanek. Izan ere, errealitate soziala zein kulturala norbanakoen bizipenez eraikita daude, eta begirada hori baliatzea zilegi da baita zientzia egiteko ere. Mariluz Estebanek jorratu dituen gaien laburpen txiki bat besterik ez da hau. Baina jakimina piztu badizu, bilatu zazu euskarazko Wikipedian. Mariluz Estebanek berak, bere ikerlanen berri ematen duen bideo bat topatuko duzu.